Lehenago komentatu dugu bezala, hainbat kultur sortzaile eta ekoizle produktu bazka botarrean, eta horietako bati galdetuko dugu. Ea zer dako notarrean. Kasu honetan, Jolanda Arrieta idazleai, mesez, bertuetu berdio, mesez? Zatu dugu, pozgarria da ez da? Azkenean, hemen norbaitek ekoitzi duna, bertatik bertak, gabonetan gaina, oparik eta ikendian garaiontan, ematia bestiei eskaintzia bakoitzak zein nun eta jasotzia, zeiritzi. Bai, nik uste dute egitea, gero, erakusgarri bihurtzen dela, ez da? Ba, hemen gaude danok, egiten ari garen guztiok, eta bata ez da beste baino gehiago, egunero asmatun beharra da delako, ez bekarri letrekin, baita ere letxugakin, tomatiekin eta erropekin eta edo zerekin. Politia da, erakusgarri egiten duelako eta erakusgarri egiterakoan balioa ematen zaiolako egiteari. Eta egite hori gero, partekatu eta saldu egin behar da. Eta orduan, ondo dago, behintzat jakitea, berton, hain herri txikia izan da, txiki ertaina izan da, zenbat jende dagoen gauzak egiten. Eta hemen gaude da, no? Eta hori iruditzen zait, denontzako dala ona, ez? Askotan urrutira juten gara gauzen bila, eta, gertu dagoela, ia dena. Eskerrik asko, Jolanda. Esan, haue dena montatzeak badaukala atzetik lan handana, eta hortan jatun dira Udartegi ikastolako hainbat ikasle. Eta otun nahiko genuke behien esperientzia kontatze aldera, Urbel datxezela Aitor zentroan dago eta Nora eta Inigo, favorez. Argazkitan da, nola ebilidean lanean, gaztetxo batzuk ben. Indazka Udartegiko DBH lauko ikasleak eta, motibo bat eukiko, eta zuen lan egiteko eta zein izan da lan egiteko motiboa zuen? Gizu bezala urtero DBH lauko ikasleak ikasbidea joteko dirua lortzote, eta aurten udaletxeak aukera eman zegoen eta ezin genio ez dut esan. Eta hontaz aparte, beste ze egitasmoa azkazu, dirua lortzeko, hemen herritara pixkazuei diru pixkat emateko eta leku aukeratzeko. Urtero bezala tortien salmenta ite begoztiaren lojo das garaietan. Hainbat azoka egin ditugu eta rifak esan ditugu. Eta oain arrerantzean, gaur gure ikaskide batzuk San Silvestreko kareran laguntza izela parte hartuko eta igual kamisetak edo jertziak ingo ditugu aurrerantzean. Ondo, eskerrik asko DBH ikasleei, otarronda laguntza batik eta bukatzeko pixka leheno komentatu dugu udalak, hurbilagok eta kulturguneak parte hartu dela egitasmo hontan. Eta kulturguneko ordezkari bat dakau hemen, Luken Arkarazo. Beak pixka komentatuko dugu kulturgunearen motiboak ekimen hontan parte hartzeko. Esaten, Luken, beti mila mobidetan, kulturgune hontan da bai, eta erabak izan baita ere kulturgunea ekimen zoragarri hontan sartzea. Zeratik, ze ustezu, hiri gauza potolua galdetuko izki. Ze esate jatotik? Uste galdera erantzun simplia dela, ez? Kulturgunean ADN-ian o iztegeran da hon ekimen badalako. Kulturgunean oinarritako bat euskal kulturzaliak sortzea da, tokiko sortzaliak, kultur sortzaliak bultzatzea eta orduan, ekimen hau bultzatzea eta bertan parte hartzea, ezin beste gotzatik. Uste genuen, horten bigarren urtea izan da, eta espero dugu beste hainbat izatean. Hola izan da hila, eta Aitor? Eskerrik asko Lukeni, txalo bere bat.